Gaurkotasun politikoaz mintzatuko gara, Unai Urruzuno, EH Bilduko mai politikoaren bozera malerekin. Egunon, Unai? Egunon, bai. Bueno, aisa moduan, aberriguna igaro da, pixka jakineko genuke, zer nolako balorazio egiten duen EH Bilduk, eta ea, ba, hauteskundek baldintzaturiko eguna izan den? Bueno, lehenik eta behin, ba, bueno, guzti dugu balorazioa bere horretan positiboa dela, ez, Iruñean igandean ikusi genuenaz. Hor lortu genuen ba, gure mobilizazioa, gure ekitaldia oso jendetsua izatea, eta horrek nolabait, ba, bueno, adierazten du ere, ba, bueno, Euskal Herria Bilduren oinarri militantea, ez, gertukoena den oinarri hori, ba, bueno, oso aktibatua dagoela, indartsu dagoela eta ilusioz dagoela. Zalantza barik, ba, bueno, aurtengoa berri eguna, ba, etorri zaigu nolabait hauteskunde atarian, ez, eta ba, ia ezinezkoa da, bizka bat kutsu elektorala edo kentzea, ez, egun horri. Baina, bueno, guk egun horretan, batez ere, aberri egunari dagokion mezu bat, ez, helarazi nahi genuen, eta zuk esan bezala, maite duzun herria, izango da, ba, hauteskunde kanpainarako gure lema zentrala edo, baina berri egunekoa izan zen maite dugun herria, ez? Eta maite dugun herria horrek guk uste dugu adierazten duela nolabait, ba, Euskal Herria Bilduren helburu nagusia zein den edo bokazio nagusia zein den eta herri honekiko daukagun konpromisoa nondik datorren, ez? Alegia oraindik bagarela, ba, estatu bat aitortu gabea, osea, nazio bat aitortu gabea, estaturik gabekoa, bagarela oraindik ere nazio zatitu bat, eta horrek adierazten du lema horrek egin nahi dugune hori, ez, herri hau zaindu beharra, herri hau josi beharra, eta herri hau, ba, bueno, bere aitortzara eraman beharra, ez, eta naiz eta nola baiteko testu inguru elektoralean etorri bizka bat uste dugu aberri egun bati dagokion mezu baten baitan ba, bueno, kokatu genuela. Hau testu inguru honetan ere, esanguratsuak izan ziren batetikan Andoni Ortuzarrek eginiko adierazpen horiek, baitare Arnaldo Otegik adierazi zuena zen, herri akordioak nabarmendu behar zirela, pixka bat eredu ezberdintasuna edota hauteskundei begira damateko molde ezberdinak dira hauek, ez da? Bai, bai, erabate ezberdinak dira, eta, bueno, osea, nik uste dut, EH Bildu, Arnaldo Otegiren ahotik egun horretan bertan, edo EAJak Ortuzarren ahotik bota zituztenek ere izugarrizko aldea daukatela, ez? Eta horiek bai etorri zirela erabat klabe elektoralean murgildutako, ba, bueno, osea, ekitaldi batean eta klabe elektoral nahiko kaskarrean eta nahiko baldarrean, ez? Eta, bueno, uste dugu bizka bat EAJaren tonika hemendik eta maiatzera hori izango dela, ikusi dugulako aurretiaz ere bizka bat hortik jo dutela, ez? Guk aurretiaz ere esan dugu eta esan behar baldin bada berriro izango dugu. Euskal Herria Bildu ez da sartuko era artifizialean sortutako eztabaidetan, ez da sartuko lokatzean, batez ere, bueno, alako adierazpenek eta alako kontuek helburu argi badaukatelako eta da benetako arazo ez hitz egitea, ez? Eta EAJak behin eta berriz horra jotzen duenean, ba, bueno, bere helburua da, ba, bueno, Osakidetzaz hitz egitea, etxe bizitzaren garestitzea hitz egitea, presioen igoera hitz egitea, alegia hainbat eta hainbat arazoetaz hitz egitean, non bera arduradun gorenetako bat den, ez? Eta hori saiesteko, eta eztabaida horiek saiesteko, eta are gehiago esango nuke, inkluso bere eskaintza programatiko politikoa ez hitz egiteko, ba, bueno, ez, alako trikimailuak edo alako, ba, bueno, ez, ateraldi kaskar eta baldarrak bilatzen dituzte, ez. Orduan guk esan genuen, gu ez gara sartuko, saiatu nahi baldin baduzue behin eta berriz, ez gara sartuko, guk badugulako beste eginkizun bat eta beste helburu bat hauteskunde hauetan, eta da gure programa politikoa mahai gainean jartzea, saiatzea erantzuten jendeak dituen kezkei eta jendeak dituen arazoei, eta ez baldin bagara sartzen horretan, ez da guri, ba, adibidez, Ortuzar beraren inguruan ere txisterik bururatzen ez zaigulako.
Ortuzarren inguruan txiste egite ere erraza da, baina bueno, ez gara sartuko horretan, ez? Programari dagokionez, zer nolako ildoak izango ditu EH Bilduk? Ba bueno, ildo programatiko zabalaz, ez? Bizka bat aurkeztuko da Euskal Herria Bildu, baina nik uste dut guzti horrek baduela nolabaiteko helburu bat, ez? Ja badaramagu hainbat urte, hainbat legealdi, ba adibidez udaletan lan egiten eta nik uste dut esan genezakela momentu honetan badagoela nolabaiteko politika municipalista bat edo municipalismo bat Euskal Herria Bilduren ezaugarri bezala bizka bat ikusi genezakeena, ez? Osea, Euskal Herria Bilduren municipalismo ezaugarritasun hori nolabait barne biltzen duela. Osea, guk uste dugu bizi dugune garaietan, ez? Garai ezegonkor eta gris hauetan on erronka berriak mai gaineratzen ari zaizkion gizateriari berari municipalismotik badagoela nolabait horri heltzerik eta Euskal Herria Bilduk erakutsi duela, ez? Hainbat eta hainbat herrietan, ba bueno, bere markaz edo ba kontu guzti horrei aurre egiteko gaitasun bat. Orduan hemendik eta aurrera ere bizka bat horretan sakandu nahi dugu. Osea, ditugun erronkei erantzuteko murgilduak gauden eraldaketa prozesuari nolabait ere ba erantzuteko eta horretan sakontzeko, baina gero herri-herri egiten denarengandik gaindi nola bilakatzen dugun politika municipalista hori edo municipalismo hori nola bilakatzen dugun ba murgilduak gauden ere askapen nazional eta sozialaren bueno, askapen prozesu orokorrari nolabaiteko ekarpen bat egiteko, ez? Osea, nola egiten zaio ekarpen bat, ez, askapen eta eraldaketa sozialaren prozesuari herrietatik, ez? Eta nik uste dut hori dela bizka bat Euskal Herria Bildu saiatuko dena ba, legaldi honetan ere eta aurrerantzean ere bizka bat mai gainean jartzen. Abstentzio ere beste gakoetako bat izango da hauteskundetan, pixka bat EH Bildu korri aurre egiteko zer nolako formulak dituen jakineko nuke, baina baita ere hor behar bada eskatuko nizuka ausnarketa bat, ez da arazo bat agian akaso aurre kanpaina hain garaiz astea gero horrek gizartean eragiten duen desafekzioarekin? Bai, baliteke, ez? Alegia aurre kanpainak eta ia asko luzatzen dira eta egon daiteke ere igual kontrako efekturen bat jendartearengan, ez dakit, baina baliteke, baina bueno, hala ere nik uste dut desafekzio politikoa edo bueno, ez horrek eragin dezaken abstentzioaz eta hitz egiterakoan, ba derrigorrez eraman behar gaituela bizka bat analisi edo hausnarketa sakonagoak egitera edo egiturazkoagoak bizka bat mai gaineratzera, ez? Osea, badago nolabaiteko ba bueno, desatxekimendu bat politikarekiko aurre ikusi daitezke ere, ba bueno, osea, abstentzioak izan dezakeela nolabaiteko, bueno, edapen bat edo nahiko tasa altu bat eta horrek nolabait erantzuten dio bizi ditugun garai likido eta neoliberalismoaren aurrerapen edo avance ikaragarrizko bati, ez? Oraintxe elkarrizketa, ez, hasi aurretik hor entzuten dituen, ez? Nahu Alba eta Julen Mendozaren ez adierazpen batzuk eta nik uste dut bizka bat horri erreparatu behar zaiola, ez? Osea, nolabaiteko aurrerapen bat egonda eskuinarena eskerrak, ba bueno, izugarrizko zailtasunak izaten ari da bizka bat kontestu edo testu inguru horretan kokatzeko eta badirudi erantzunak, ez, jendeak behar dituen ziurtasun eta erantzun zehatz horiek ba ultraeskuinaren eskutik datozela, ez? Horrek gero eragiten du ere, ba bueno, ez, guztiak berdinak dira eta halako diskurtso batzuk ba eskerrarentzat inondik inora komenigarriak ez direnak ultraeskuinari ateak zabaltzen dizkiotelako eta ba,
ba bueno, es hori da bizka bat kontestua, ez? Kontestua da nola ba langile klasea, klase hartain deitzen den hori, da ez naiz hartuko existitzen den ez den existitzen, baina bueno, ez pertsibitzen den horrek ere nola ikusten duen bere segurtasunak nolabait kolokan, zalantzan, arriskuan, eta badirudi horri erantzunak ba ultraeskuinak ematen dizkiola, ez? Orduan bizka bat guzti horrek sortzen du nolabaiteko desatxekimendua, nolabaiteko desafekzioa, eta horri nola aurregin ba, bada erronka bat. Guk argi daukaguna da Euskal Herria Bildun, ba, abstentzio altuko egoera batean, bere sektoreak, bere oinarria, bere ohiko boska emaileak, ba, pixka bat aktibo eta mobilizatuak mantentzen dituenak, ba, asko izan dezakela irabazteko, eta pixka bat gure apostua hori izaten ari da, ez? Guk badara maguia da hilabete asko gure sektoreekin, gure oinarriaekin biltzen eta gure oinarriak bizka bat aktibatu nahian, eta uste dugu zentzu horretan lortzen ari garela, ez? Aberri eguna izan da horren adibide bat, baina nik esan nezake, ba, bueno, herrietan eta ere sumatzen dela nolabaiteko ilusio bat, nolabaiteko indar bat, itxaropen bat, eta guk bizka bat horretara joko dugu, alegia gure sektorea, gure oinarriak, gure militantzia osoa martxan jartzera, mobilizatzera, eta horren baitan, ba, bueno, ez, oza, ja, aratagoko esparruak edo aratagoko sektoreak ere bizka bat, ba, gurera ekartzera.